telebizarduna bueltatu gara berriro ere gure ekintzaz, gure desobedientzia zibilaren bitartez herri harresiari gure sustengoa emateko. Uztailak 6an udal plazan jarri genuen ikurrina desobedientzia zibilaren bitartez eta gaur Luis eta Sapori gure elkartasuna adierazi nahi diegu ekintza honen bitartez. Deizabala egin nahi dugu asteburuetan igandean goizeko 12an Golen plazatik aterako den manifan parte hartzeko eta batez ere herri harresian parte hartzeko.